Kaixo lagun, gure lana sostengatzeko egin zaitez bazkide. Gaur hemen elkartu gara Nafarroako lau auzipetuak, deklaratzera dituak izan garelako, la bueltan Irunberritik pasatzerakoan izandako protesta batzuen harira. Esan beharra dago ez garela bakarrak izan, bai Euskal Herri mailan eta baita estatu mailan hamarnaka pertsona izan garela izunduak edo auziperatuak. Eta berriz ikusi da nola gizarte osoa bai mundu mailan genozidio baten aurrean aurpegia eman duenean, kalera atera denean protesta egitera Palestinar herriari babesa adierazteko, nola berriz ere errepresioa jauzi den zenbaitengan, protesta berarengan. Orduan hemendik deia egiten dugu borrokan jarraitzera, Palestinan gero eta okerrago daude, naiz eta medioek sekulako lana egin duten guzti hori itzaltzen, baina gu herritarrok berriz jarraituko dugu borrokan, Palestina aske libre bat izan arte. Zentzu horretan ere elkartasunari deia egiten diogu, izunei eta auzipetuei edo epaitegietan gerta dakiogukenari aurre egiteko.